Nortzu joaten ziren frantzesetara, Durangokoa zirenak. Jauntxoak. Jauntxoak. Baina gauza batek, baina libratu ginen nire amagaitik, frantzesetara ez joatea. Bajo, begira, nire lehengusina, guztiak joan dire frantzesetara. Robert, Bego, Sabin, danak. Frantzesetara. Eta garajean, euren neban artean, zeukaten soldata etxera eta gero eskolako gastoak garaje irabaztetik ataraziten. Bardin zan. 3 seme alaba izatea, adibidez, Santi, Aikike Osaba Santi, 3 ziren, eta gu 2, bardin. Bueno, ni hori amari entzun da. Entonces, nire izekoa, que era de tiros más largos, nahi zuten frantzesetara joatea. Baina nire ama esan zuen ezetz. Gu ez ginela joango frantzesetara. Esaten zuen. Porque euren aita, koipez beteta, lanera, lotzatuko dira gure familiarekin, lotzatuko dira, temporaz. Eta eskerra, gure amari eskerrak ez ginen joen frantzesetara. Baina, nik uste dut klasismoa eta gauza gehiago basea dela. Eta bilarekin klasismoa baina... Ziren, txara amorrazture, nien baneukan harremana berarekin, eta Etxano, Isabel Etxano, batzukin jolaste genuen Rikarrekin, baina frantzesetara joten zan, jente berezia.